Azken aldian, alde batean zein bestean ari dira esaten, hemen ez dagoela alternatiba posiblerik. Ameslaria garela, utopikoak, bidean galtzen garela, eta bai, ameslaria gara, baina ez da egia hemen alternatibarik ez dagoenik. Begiratu ezazue ingurura, begiratu ondokoa, kidea, laguna. Nola ez da ba alternatibarik egongo hemen? Nola ez da ba alternatibarik egongo hemen eta orain 3.000 gazte baino gehiagok beste mundu bat, beste Euskal Herria bat posible denaren ideiak batuta karpa hau bete badugu. Alternatiba egon badago eta horrek Euskal Herria aske, sozialista eta feminista du izena. Eta hori lortzeko bide bakarra nazio askapen mugimenduak ematen diguna da. Ernai gara eta ez dugu etxiko herri hau askatasunera eraman arte. Gora Euskal Gazteria! Zalantzarik gabe badugu bidea egiterik. Eta ezin ukatu gure belaunaldiak ibilbide ezegonkor batean ekin beharko dionik herri honen askatasunaren aldeko borrokari. Gero eta ezegonkorragoa da inguratzen gaituen guztia. Krisiak gero eta krisiago eta zapalkuntzak gero eta zapalkuntzago diren munduan bizi gara. Hori nahikoa ez eta gutxi batzuen interesen defentsan miseria besterik eskaintzen ez digun sistemaren mesedetan gerrara eraman nahi gaituzte. Baina gaur, 800 gazte baino gehiago intsumiso izateagatik preso izan zituzten Iruñako espetxe zarretik kilometro gutxira gauden honetan, ozen esaten diegu. Ez gara zuen gerretara joango, ez gara zuen interesen izenean hilko. Gazteok burujabetza, gazteok bakea nahi dugu, gazteok imperialismo eta basakeria kapitalistaren aurka gaude. Eta ez gara konplize izango. Natori ez, gurea, bakea eta askatasuna dira. Hala ere, konplize ez izateak soilik ez du balio. Aurrera urrats bat aurrera egin behar dugu. Ez du balio soilik mundu hau nahi ez dugula esateak. Beste mundu bat eraikitzea da zapalkuntza ororen gaindipenerako berme bakarra. Euskal Herritik jada horretan ari gara. Gurea, greba feminista orokorraren herria baita. Eskubideen defentsan kaleak hartzen dituen herria. Ikasle grebena, berea zein munduko beste herrien burujabetza aldarrikatzen duen herria. Herri solidarioa da gurea. Sindikatuen herria, langatazken herria. Herrigora eta korrikaren herria, Lemoiz eta Itoitzena. Euskal Herrian, egiteko beste modu bat dugula diogunean, ez diogulako gure herriak berezko ezaugarri existentzial batzuk dituenik. Gurean, alternatiba badela esaten dugunean, urteetan, hamarkadetan zehar egindako lanak utzi duen ondareagatik dela argi dugu. Gurea, herri borrokalaria izatearen ondarea da. Horren adibide argia dugu orain gutxi Euskal Sindikatuek ireki duten bidea. Euskal Herriko gutxieneko soldata propioa lortzea helburu duena. Herri gisa burujabetza zein eraldaketa sozialaren ikuspegitik urrats historikoa. Hala ere, ez digutenez ezerroparituko aurtengo maiatzaren lehenean labek deitutako mobilizazioarekin bat egin eta Euskal Herriko kaleak hartuko ditugu. Ulertu baitugu, jendarte sozialista baten eraikuntzari egin diezaiokegun ekarpen handiena Euskal askapen prozesua aurrera eramatea dela. Milaka eta milaka Euskal Herritarrek egindako borrokari esker iritsi da gure herria gaurdaino. Milaka Euskal Herritar horien artean, gogora ekarri nahi ditugu gaurkoan txiki eta otaegi gazte militanteak. Aurtengo iraiaren 27an 50 urte beteko dira fusilatu zituztenetik. Frankismoaren garai latzenetan altxatu eta herri hau goitik bera astindu zuen gazte belaunaldi horri esker heldu gara gaurdaino. Gazte horiek zin egin zuten
ez zutela etxiko herri hau aske izan arte, eta horregatik erail zituzten, Euskal Herriko bi gazte independentista izateagatik. Txikik, 21 urte zituen irailaren 27 bezperetan Bartzelonako kartzelan hurrengo hitzak idatzi zituenean. Azken borondate gisa, beste hainbat gudari bezala, fusilatua izatea eskatu dut. Euskadiren alde hildirenak gogoan eta gure ikurrina akorduan eramanaz, berarengandik urrun hilko bainaiz. Jakizu txiki, gaurko gazteok ikurrina astintzen jarraitzen dugula, eta atzo bezala gaurko gazteok ez dugula etxiko herri hau askatasunera eraman arte. Txiki eta Otaegi erail eta 2 hilabetera Franco diktadorea hil zen. Orduan hasi ziren Espainiar eliteak 78ko erregimenaren zimenduak jartzen. Diktadoreak bere azken egunetan erregimenarentzat ukaezina zen ideia ondo lotua utzi zuela jakinarazi zuen. Espainiar estatuaren batasun nazionala, dena lotuta eta ongi lotuta. Horrela, 45 urtetan zehar, Euskal Herria nazio gisa ukatua eta Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidea ezeztatuak izan dira. Orain, gaurko gazteok aukera dugu Txiki eta Otaegi zenaien belaunaldiaren lekukoa hartu eta askapen prozesuan jauzi berri bat egiteko. Fase politiko honetan aukera dugu Euskal Herriaren nazio aitortzaren ukapena eta erabakitzeko eskubidearen ukazioa ezaugarritu dituen fase historikoari amaiera eman eta askapen prozesuan aurrera egiteko. Jauzi bat egin behar dugu. Euskal Herriaren askapen prozesuak ezinbestekoa duelako ahalik eta burujabetza gehien eskuratzea. Bizi dugun testuinguru globalean, beste mundu bat eraikitzeko egin dezakegun ekarpen handiena gure prozesua burutzea dela sinetsita gaude. Horregatik gara internazionalistak. Sinetsita gaudelako gure helburuak eskuratzeak bestelako borroka emantzipatzailei egin diezaieken ekarpena izugarria dela. Angela Davisek esan zuen behin, ez direla kontraesan guztiak askatu behar lanean hasteko. Ezin dugu baldintza egokienak iritsi arte esperoan egon. Ezin dugu iraultza perfektua noiz iritsiko esperoan egon. Orain da momentua, orain urratu behar dugu bidea, eta ziurrenik kontraesanekin topo egingo dugu. Eroriko gara, hanka sartuko dugu. Ziurrenik erosoagoa litzateke teoria perfektuekiko koherentzia mantentzea, gatazkaz gutxiago suposatuko luke horrek. Baina gu ez ginen horretarako jaio. Gu herri honen askapen prozesurako bide egokienak sortzeko jaio ginen. Gu herri hau askatasunera eramateko jaio ginen. Horregatik, inoiz baino premia handiagoa dugu, herri hau astindu, gaitasun guztiak askatu eta nazio bulkada berri bat abiarazteko. Matxinada berri bati bide emateko garaia da. Eta hain zuzen, nazio bulkada berriaren sorrera helburu izanik ezinbestekoa da mobilizazio soziala. Gure herriaren askatasunaren aldeko borrokak kaleak hartu behar ditu. Eta gazteok kalean lehen lerroan egon behar dugu. Gure helburuetara bidean, bide berriak bilatu eta horiek urratzea dagokigu. Horixe izan zen Donostiako mobilizazio nazionala. Horixe bera Tafaiako mobilizazioa. Eta nola ez, herriz herri egin ditugun independentziara egun guztiak. Horixe bera da sindikalgintzatik egiten den borroka, ekologismotik, eta nola ez, Euskal Herriko mugimendu feministatik egiten dela ere. Horregatik, inongo harrokeriari gabe, baina harrotasun osoz, ondo ari garela esan dezakegu.
Eta horretan jarraitu behar dugu. Beraz, hurrengo hitzordua ekainaren 7an izango dugu Bilbon. Gazte independentistok gure eskuk antolatutako mobilizazioan parte hartuko dugu. Ekainaren 7an denok Bilbora! Beraz, bai, datozen hilabeteetan ezinbestekoa izango da mobilizatzea. Izan ere, Euskal Herrian ziklo politiko berri bat irekitzen ari da. Ezkerreko independentismoak geroz eta babesabalagoa du. Gero eta herritar gehiago gara ezkerreko independentismoak ordezkatzen dituen balioekin bat egiten dugunak. Gainera, gero eta biziagoa da Euskal jendartearen artean aldaketa sozial eta politikoaren aldeko taupada. Gero eta herritar gehiago uste dugu gauzak dauden bezala mantentzea ez dela aukera bat. Euskal Herria fase politiko berri honetan sartzen ari den unean, ezin ditugu euskal preso, ieslari eta deportatuen etxeratze prozesuan emandako aurrera urrats guztiak aipatu gabe utzi. Izan ere, presoen etxeratze prozesuan eta oro har gatazkaren konponbidea erdiestera bidean emandako urrats guztiek askapen prozesuan eta euskal jendartea eszenatoki berri baten aurrean kokatzen ditu. Pentsa ezazue, 2013an Ernai sortu zenean 522 euskal herritar zeuden preso, Frantziar eta Espainiar estatuetan dispertsaturik eta lehenengo graduan. Egun oso bestelakoa da argazkia. 12 urte beranduago, 116 euskal herritar daude preso. Blokeoa hautsi eta Espainiar estatuko dispertsio politikarekin amaitu dugu. Presoak hego Euskal Herrian ditugun. Salbuespen politika eraisten ari gara. Eta gero eta gehiago dira, 3. graduan daudenak eta kalea zapaltzen ari direnak. Argi dugu noski, hau ez dela amaiera. Puerto, Picassent, Herrera de la Mancha eta beste hainbeste atzean utzi ditugun arren, oraindik Lehenemezan, edota Zabaia, Iruña, Martutene eta Basaurin preso daude gure herrikideak. Doakiela hemendik gure besarkadarik beroena. Hemen preso guztiak etxean izan arte etxiko ez duen herri bat dago. Gure bidea ez baita amaitzen presoak Euskal Herrian izatean. Gure bidea preso, errefusatu eta ieslariak etxean izatean amaituko da. Gure bidea egiazko konponbidea erdiestean amaituko da. Eta ez izan zalantzarik, une hori heldu arte ez dugu etxiko. Zuekin gaude, euskal preso, ieslari eta deportatuak etxera. Hain zuzen, gatazkaren konponbidearen ikuspegitik emandako urrats horiengatik guztiengatik, herri gisa eman ditugun aurrera urrats horiengatik guztiengatik, daude Espainiar lobby ultraeskuindarrak hain amorratuta. Beste behin ere, Ernai, ezker independentismoa eta bereziki presoen etxeratzearen aldeko borroka kriminalizatzen saiatu dira topagune honetan. Herri gisa ematen dugun urrats bakoitzak amorrarazten dituzte. Eta horregatik dute gu guztion aurkako sorgineiza martxan. Bestelako Euskal Herri batekin amesten dugunon aurkakoa. Herri aske batekin amesten dugunon aurkakoa. Bakearekin amesten dugunon aurkakoa. Baina argi entzun dezatela, ez duzue lortuko. Errelato bat eta bakarraren defendatzaileek, gure herriarentzat gorrotoa besterik ez dakarten faxista horiek ez dute lortu. Eta horren adibide izan dira egun hauek guztiak. Herri gisako erantzuna eman dugu. Berriozarko kaleak askatasunaren aldarriz bete ditugu. Karpa hau aldarrikapen, dantzaz eta maitasunez bete dugu. Eta topaguneaz gozatu dugu. Eta bihar, eta etzi, eta 2 aste barru eta urtebete barru kaleak hartzen jarraituko dugu. Ekinez, geratu gabe,
Euskal Herria askatu arte. Beraz, egin ezazue irri, irabaziko dugu eta irabaztera goaz. Une bereziak bizi ditugu, historikoak, eta ez, gu ez gara begira geratuko. Guk, gazte independentistok, argi dugu zein den gure egitekoa. Euskal Herriaren askapen prozesua muturreraino eraman, eta Euskal Herri aske, sozialista eta feminista eskuratzea. Eta ez, hau ez da autu simple bat, hau ez da aukera bat. Ulertu dugu hau, herri honetako gazteon egin behar politikoa dela. Ezinbestekoa dugulako independentzia eskuratzea inongo zapalkuntzarik gabeko herria, inongo zapalkuntzarik gabeko jendartea eraikitzeko. Asko gara, autu hori egin eta borrokara batzen garenak. Begiratu ezazue berriro zuen albora. Begiratu zuen ondoko kidea. Hor da, zuen lehenengo txanda egitera gonbidatu zintuen laguna. Alboan duzu, gazteon eskutik topagunera, lehen aldiz gonbidatu zaituena. Zurekin dago baita ere, kide feminista, eta alboan dituzu beste hainbeste. Hemen gaude, gu gara. Ziurrenik, bide eta arrazoi desberdinek eraman gintuzten antolatzera. Baina hemen aurkitu dugu gure lekua. Guk, argi dugu independentziaren alde antolatzen garela, herri libre batekin amesten dugulako. Zapalkuntzari gabeko herria nahi dugulako. Pertsona ororen eskubideak defendatuko dituena, gure kultura defendatuko duena, eta nola ez, euskalduna izango dena. Horregatik guztiagatik gara independentistak, gazte independentistak. Badakigulako Frantziar eta Espainiar estatuek ez dutela guretzako beste eskaintzarik. Haiena, ukazioa eta indarkeria direlako, eta gurea berriz askatasuna delako. Gurea askatasuna, eta horregatik borrokara, horregatik lanera. Borroka izan da beti bidea, eta bai, ederra da borrokatzea. Ez dago, egunez egun, gure herriaren askatasunaren alde lan egitea baino ezer ederragorik. Ez dago, beste mundu baten eraikuntzaren alde konprometitzea baino eskuzabaltasun handiagorik. Eta ez dago hau gure kideekin, herri honetako gazteok elkarrekin egitea baino gauza politagorik. Testuinguru globala nahasia izatea, borrokara batzeko beste arrazoi bat baino ez da. Gazte independentiston egin beharra, herri hau askatasunera eramatea da. Eta ez dugu aukera eskuartetik ihes egiten utziko. Gure ametsaren bidean jarraitzen dugu, eta bide berrien bila sortuko gara. Ekin eta bultza Euskal Herria askatzera, ekin askatasunera. Gora Euskal Herria sozialista eta feminista! Gora Ernai!